Buenos días, bienvenidos y bienvenidas. Ongi etorri prentsaurreko honetara. Woke Up da filma eta saio ofizialean lehiatzen ari da. Horretarako taldearen parte handi bat daukagu. Bukaeran Monika King berak lagunduko digu itzulpenarekin, Jimini, ekoizlea, Son Sumi, aktorea, dantzezlea, Jon Sanso, ezagutzen duzue. Ez du aurkezpenik behar, beraz. Chong Yuni eta Kong Hye-yo barkatu aktorea baitare. Galderak egongo dira, pentsatzen dut, beraz hitza emango dizuegu, hartzagunen biziko bat. Kaixo, hemenago. Hemen bai. Nik antzeslei galdetu nahi nien nola prestatu zituzten beraien pertsonaiak eta nola landu zituzten batzuen eta besteen arteko harremanak eta konexioak. 관계들을 어떻게 준비하시고 어떻게 연결되는 느낌을 받으셨는지요? 처음에 역할 분담을 하실 때. 저한테 하신 거죠? ¿A quién quieres preguntar? En general. Nori zehazki edo denei? Antzeslei. 준비하는 과정이 특별히 없습니다. 이런 느낌이라고 하면 좋을 것 같아요. 홍상수 감독과의 작업은 이렇게 처음 가는 장소에 여행 가는 느낌, 그날 어떤 일이 벌어질지에 대해서 배우로서 처음 가는 이들이어서 어떤 준비 없이 가는 게 어쩌면은 이 작업의 핵심일지도 모르겠습니다. 네. Bueno, realmente nada especial para preparar. Etzen ezer berezia behar prestatzeko nentzeko bidaia moduko bat izan da leku berri batean, beraz, zerbait berria gertatuko zaizu, eta hor gakoa da ezer ez prestatzea filmatu aurretik. Sí, quizás los otros actores también. Behar bada beste antzezleek ere zerbait esan nahiko dute? 아시는지 모르겠지만 홍 감독님의 작업 스타일이 보통 다른 영화들하고는 좀 달라서 전체 스토리를 모르고 제가 그날 촬영하는 분량의 대본만 받아서 연기를 하게 되거든요. 그래서 마치 제가 오늘을 사는 거랑 같은 느낌이 들어요. 오늘 저한테 무슨 일이 일어날지 모르고 살잖아요. 그래서 그냥 오늘 그냥 나에게 닥친 어떤 순간을 연기하는 그런 기분으로 감독님이랑 같이 작업을 하고 있습니다. Bueno, realmente el estilo de director Hong es algo diferente. Zuzendari honekin lan egitea ezberdina da. Beste zuzendari batzuen aldean. Guk ez dugu gidoi osoa jasotzen, baizik eta soilik egun horri dagokiona. Beraz, egunetik egunera bizi behar dugu, inoiz ez dugu jakingo gaur bertan ze gertatuko den. Berak materiala jasoala interpretatu egiten du gidoian agertzen dena, eta hori da guztia. ¿Quién quiere seguir? 다른 분 Listo. 말씀하셨어요? 감독님의 영화는 배우 입장에서는 준비할 게 거의 없는 상황에서 아침에 도착해서 대본을 받아서 작업에 들어가는데요. 그래서 굉장히 짧은 시간에 고도의 집중력을 요하는 작업이기도 하죠. 감독님이랑 작품을 하면서 점점 느끼는 거는 배우면서 또 한 인간으로서 우리가 사람으로서 가질 수 있는 어떤 욕심이나 그런 것들을 좀 벗어 던지고 약간 무의 개념으로 작업에 하게 하는 그런 현장을 만드는 그런 분위기인 것 같아요. 그래서 할 때마다 조금 더 나를 갈고 닦는 듯한 느낌이고 좀 더 진실에 다가갈 수 있는 작업인 것 같아서 그게 배우 또는
한 인간의 송선미라는 사람 입장에서는 저를 성숙시키고 성장할 수 있는 계기가 되는 작업인 것 같습니다. Vale, como actriz, realmente la situación... Aktore naizen aldetik interpretazioaren egoera horixe da. Goizean, estenatokira iristen zera, eta egun horretako gidoia jasotzen dut, eta gero ja interpretatu egiten dut. Beraz, kontzentrazioa handia behar da oso denbora gutxian, ez da? Oso konzentratuta egotea eskatzen du lan egiteko modu horrek, eta berriz ere esango dute aktore eta pertsona sentiarazten nau ikasten dut ezer izan gabe hor egotera, unean uneko sentipenak izatera, filmaketan zehar, eta filmaketara noan bakoitzean bere burua bilatu behar du eta gero pertsona eta aktore gisa hazten doa. Una pregunta aquí en tercera fila y después en segunda. Sí, primero en la tercera. Hirugarren lerroan eta bigarrenean gero. Ahí, sí. Hi, Mr. Hong Sang-soo. There is a sentence in the film spoken by Kaixo, the character Hong Sang-soo. where he says, "Money is the only standard." Badago lerro bat edo hitz bat esaten duena, esaldi bat esaten duena, esaldi jakin bat diruari buruzkoa, alegia dirua dela edonorentzako eliza edo erlijio bakarra. Hori nola islatzen du industria, artea? Une honetan industrian horrek zerbait baldintzatu dezake edo oztopoak aurkitzen dituzu zure mundua ikusteko modu harrigarri hori espresatzerakoan? Korean. Whatever came up during the writing Bai, idazketa prozesuan sortu zena given to me. It's not the result. izan zen niri iritsi zitzaidala. Alegia, gainera etorri zitzaidan, ni nebilen zer horren bila, enaukan helburu jakin bat. Sounds like reflecting my point of view about a certain Eta neurri batean, pentsa dezakezue, nire ikuspegia dagoela hor, auzi jakin baten bueltan, baina saying as if I have a certain nik ez dut idazten view about the state. hau edo beste esateko, alegia nire ikuspegi baten berri emateko gizarte konturen bat, adibidez Koreako zinema industriarei buruz. Esan bezala, elkarrizketa hau sortu zitzaidan, eta pentsatu nuen ondo txertatzen zela egoerarekin baldintzekin eta pertsonaiarekin. Eta zerbaitek ondo jotzen baldin badu, hori onartu egiten dut eta hori filmatzea erabakitzen dut, besterik gabe. Sí, teníamos otra pregunta ahí. Bada beste galdera bat. Sí. ¿Qué tal, señor Hong Sang-soo? Kaixo, Soy periodista de Perú. Hong Sang-soo jauna, Siempre me han ni gustado mucho sus Perutik películas, nator, kazetaria naiz, beti oso gustuko izan ditut zure filmak oso intimistak direlako, baina ikusi dut azken notan alderdi hori areta gehiago azpimarratzen dela. Beraz orain istorioak gertuago daudela zugandik, egunerokotik. Beraz, horren berri gehiago esatea jakin, gustatuko litzaidake, azken filmetan, zure azken filmetan alegia. 페루에서 기자라서 그 홍상수 감독님의 영화를 네, 굉장히 괜찮아. 다 영어로 해주세요. 오케이. So, I don't know how much honesty is required to be Ez dakit zenbateko zintzotasun maila dean beharrezkoa inclination. zuzendari baleko bat izateko. Baina horixe da nire joera naturala, zintzo jokatzea, gauzak edo filmak egiten ditudanean. Behar bada, zinema egiten hasi nintzenean, hasiera haietan, horrelako errebelde moduko bat nintzen, oztopoak gainditu nahi izaten dituen, From my adolescent, like early 20s,
Baina hori aspaldiko kontuak dira, ia nerabe nintzen garaira joango ginateke, egingo genuke atzera. Beraz, intimotasun hori nire bizitzari dagokionez oso atzetik dator. Gero, aurrerago, konturatu nintzen, oztopo horiek gainditzerakoan edo barrera horiek botatzerakoan, barrera faltsuak, oztopo faltsuak, nire bizitzan zehar sortzen joan direnak, nire buruan sortu direnak. Esan bezala, konturatu nintzen, hori egiteari utzi behar niola, alegia, jakin behar nuela zer sentitzen nuen, nola sentitzen nintzen, eta horretan nago une honetan, askotan esan izan dut, baina ni enaiz inoiz saiatzen autorearen biografia bat egiten nire zineman, ez behintzat bere horretan, nik ez dut eszenarik filmatzen, erreplikatzeko helburuarekin, nire bizitzan gertatu den hori erreplikatzeko helburuarekin, ez? Iristen zaizkidan pieza hauek iristen zaizkit batzuk nire bizitzakoak, beste batzuk entzundakoak. Eta ez dago hemen lan autobiografikorik, baina egin ditudan filmetan beti oso zintzo jokatzen saiatu naiz. Egiati. Beraz, bueno, neurri batean izan dezake osagai autobiografikoren bat. ¿Quieres traducción al castellano? Pero tenías Bai, espainierara nahi duzu, aldi berean ari ziren. estaba funcionando la traducción. Bai. Aldi berekoa funtzionatzen ari zen. Sí, puedes. Sí, al inglés sí. Ingelesera Teníamos bai, italiano, pero al inglés sí. Puedes coger fuera, gracias. korerara ez, baina bai. Galdera bat daukagu hemen. Hola, yo quería preguntar al director. Bai, zuzendariari galdetu nahi nioke. Si hay alguna capa. Ea badagoen geruzaren bat, naiz eta oso txikia izan, protagonistaren aktorean zer horrengan. Bai, gauza ugari dago. Baina zatikatua dago ikuspegia. Eta osotasun modura erreplikatzen saiatzen naiz, baina nigandik dator. 20 urte nituenetik duela gutxi arte, eta baita ere entzun ditudan istorioak ere hor daude, baina zatitxoak dira, sakabanatuak daudenak, nire bizitzakoak eta kanpokoak. Hirugarren lerroan, badugu beste galdera bat. Bai, aktoreari galdetu nahi nuen, zer izan den zailena, gauzarik zailena, lan honetan, ekoizle buru egiterakoan beste bati utzi beharrean lan hori, esperantza daukazu etorkizunean filmen bat idazteko edo zuzentzeko? 보통 때는 다른 감독님들과 다른 방식으로 작업을 하셨을 텐데 이번에는 어떤 도전 과제가 있었는지 어떤 어려움들이 있었는지 이런 그 제작실장으로서의 그런 설명을 제가 제작실장을 처음 작품에서 한 건 인트로덕션 때였었고요. 그때는 배우도 잠깐 작은 파트로 했었고, 그 다음에 당신 얼굴 앞에서라는 작품을 오로지 제작실장으로 처음 하게 됐고, 이번이 배우가 아닌 제작실장으로 두 번째 하게 됐는데, 우선은 다른 감독들과의 작품 스타일과 비교하는 거는 조금 제가 그거는 맞지 않는 것 같고요. 감독님의 작품으로 그냥 봤을 때 항상 저한테 너무 새롭고 신선하고 즐겁고, 그리고 제작실장으로서의 일도
굉장히 많이 보람을 느끼고 항상 좀 같은 배우분들과 많이 작업하니까 배려도 많이 받고 그러면서 즐겁게 그렇게 촬영했습니다. Vale, realmente yo había trabajado Bai, como actriz anteriormente, nik pero aktore gisa lan egin nuen lehenago, baina orain había participado de varios ekoizle moduan ere egin nun lan, aktore eta ekoizle, bi gauzak, film txiki batean. Eta zure aurrean izeneko film horretan ere, bigarren aldiz ekoizle gisa lan egin dut, eta beste zuzendarien estiloa alderatzea ez dagokit niri hemen, baina nik esan nezake zuzendariarekin lan egiteak sentiarazten didala beti zerbait berria dagoela hor, eta horrek plazera handia ematen didala, oso entretenitu, oso atsegina egiten zait, eta egoera, giroa oso entretenitua izaten da, oso divertigarria izaten da lanean ari garen arenean berarekin. Bai, zuzendariari egin nahi dioke galdera. Aktoretako batek zuzendari esaten dio, edatea gustatzen zaiola filmak ikusi bitartean. Zuk hori gomendatuko zenuke? Hori jakin nahi nuke. Filmak ikusi bitartean edatea? Gomendatzen duzu? Bai. Entzun daukat hori, bai, gustatzen zaiela nire filmak bakarri daudenen ikuste eta gainera trago bat hartu bitartean. Behar bada hori, ez dakit oroitzapen hori, etorri zitzaidan gidoia idatzi nuenean. Ez nuke gomendatuko edozein kasutan. Baina tira, hori norbanak, bakoitzari dagokio. Sí, después de la que tenemos ahora, sí, ahí, y luego pasamos. Hola, muchas gracias. Kaixo, mila esker, filmagatik, jaunari, galdetu nioke, hiru gizon horietan vegetarianoa edaten duena, edaten ez duena, aita edaten duena, horietako zein den gehiago, zein zaren zu, eta aktoreari galdetu nahi nioke, nola sentitu den beti eskuan kopa bat duela lan egiterakoan, ez baita arraza. Si puedes traducir la pregunta. A ver. 우선 감독님한테 여쭤보신 걸 먼저 설명을 해드리면, 그건 다 드렸죠. Bueno, primero va a responder Vale. señor Hong, ¿vale? Bai, lehenbizi zuzendariak erantzungo du. Nik uste dut hirurak oso gertu daudela nire esperientziatik edaterakoan, araia jaten duenean eta vegetarianoa. Edo dena delakoa. Lehen azaldu dudan bezala, naiz eta eskarmentu oso gertukotik, esperientzia oso gertuko batetik etorri den, hori filmean erabili dut. Ez da neronena, kanpoko zerbait da, baina hala ere hori ukitu behar dute filmean eta halaxe sentitzen naiz ni. Batzuetan zerbait filmatzen dut, adibidez joan den urteko apirilean eta aurten ere filmatu dut, eta bitarte horretan gertatu ziren elkarrizketa asko erabili ditut. Antzezleekin, aktorekin nagoenean, zenbaitek pentsa dezake ni alperregia naizela, edo nintzela, ze pentsa dezakete hori kopiatu egin dudala, apirilean esan zuten hori kopiatu egin nuela, baina ez da hala. Nik ez dut filma horrela bizi, oso gertu egon daiteke, orain alditik, denborari dagokionez,
denbora lerroari dagokionez, baina pentsatzen dut oso egokia dela. Material oso egokia dela filmean txertatzeko, filmean erabiltzeko. Hemen aldaketa pixkanaka gertatzen da. Hasieran, eta aurreko galdera bati erantzunez, hasieran filmak egiten hasi nintzenean nire sentimendua asko zurrunagokoa zen. Baina orain, ez dakit atzo gertatu zaidan zerbait, erabili dezaket, elkarrizketa oso bat, eta ez dut hor inolako trabarik ikusten, inolako oztoporik ikusten, gero hori filmaketa batera eramateko. Bai, norentzat zan beste galdera eta ze galdera zen? Bai, aktoreari, antzezleari. Bai, nola sentitu den beti eskuan kopa bat zuela lan egiterakoan. bai, edo zeinek erantzun dezake, bai. 그래서 다시 여쭤봤는데요. 대답 아무나 해주셔도 괜찮습니다. 영화를 촬영하실 때 계속 손에 어디 한 잔을 뭐 술을 들고서 촬영을 하시는 모습이 많이 비춰졌는데 어떤 느낌이셨는지. 다행스러운 건 최근에는 술 마시는 장면이 많이 줄었습니다. Bueno, por lo menos recientemente, bueno, hay menos escenarios donde toma. Bueno, eszenatoki gutxiago daude, azken bola honetan kopa bat hartuta lan egingo duena. Con alcohol más suave. Eta alkohol suabeagoa. erabiliko dut, edo hartuko dut. 글쎄 어떤 느낌이냐면 일단 많이 마시면서도 취하지 않기 위해서 집중하는 편입니다. Bueno, que me siento que aunque bebo mucho, naiz eta asko edaten dudan, baina askoz gehiago konzentratzen naiz era horretan. Ez mozkortzeko. 엉망이 돼 버리니까. 그리고 다음 씬 그리고 몇 번의 테이크가 더 갈지 모르는 상황에서 늘 그 순간만큼은 술을 마시는 장면은 긴장하고 있습니다. 뭐 배우들마다 다르긴 합니다. 어떤 배우는 안 되겠다 싶으면 물을 마시는 사람도 있겠지만 저는 여전히 술을 고집하고 있습니다. 네. vale, bueno, yo actúo como si estuviera borracho, pero eso no nik mozkor banengo bezala egiten dut lan, baina ez da egia. estoy siempre así, atento, más atento. Beraz, esan bezala, beti asko zadiago egiten dut. Beste aktore batzuek behar bada ura hartuko dute, alkohola izan berrean, baina nik alkohola erabiltzen dut, alkohola hartzen dut. Ez dakit gainerakoek zerbait erantzi nahi duten. 술이 나오는 게? 저는 개인적으로 이렇게 술의 도움을 조금 받아서 되게 좀 연기가 술 취한 연기를 할 때 술을 조금 마시고 하는 그게 되게 도움이 많이 돼서 좋고 즐겁습니다. Bueno, realmente yo cuando actúo, Bueno, ni lanean ari naizenean, behar dut alkohol pixka bat, laguntzari behar dut. Ze interpretatzeko asko laguntzen dit. Hobeto sentitzen naiz eta hobeto lan egiten dut. Film honetan gaineran etengabe ardoa edaten da. Baina azkenekoan soilu edaten du. Horrek zerbait esan nahi du? Horrek badu esan nahi berezirik edo hausazko zerbaita. 다른 의미가 있는 것인지 특별한 뜻이 있는 것인가요? 뭐 전체적으로. 감독님이 말씀하신 게 맞다. 저희는 아직 영화를 못 봐서. Porque algunos todavía no han visto la película. Batzuek ez dute oraindik filma ikusi, antzezleek. Beraz ez dugu spoilerrik egingo. Ederki. Bai, beste norbaitek ere altxadu eskua. Bai, ni galdetu behar nuen, danak mozkortuta edan da zeundeten platoan, baina horren ordez, musikari buruz galdetuko dizuet. Nola aukeratu duzu musika eta ze garrantzi dauka musikak istorioa kontatzerakoan? Musika duela hilabete gutxi aukeratu nun, bilduman moduko bat daukat, gitarrekin jotzen dut, eta pianoan ere bai, eta beraz hori grabatu egiten dut, unean, egitea egokitzen denean, eta muntaketan aukeratzen ditut musika zati horiek, eta eszenarekin bat egiten baldin badute, hori txertatzen dut.
Aquí, tercera fila. Hirugarren lerroan. Hi, Mr. Hong Sang-soo again. I have Kaixo, two questions, in fact. Hong I would like to Sang-soo understand jauna, ni what bi black galdera and white dauzkat. represents as a language to you, and from which classic films do you draw Txuri beltzara inspiration biltzen to this? duzu The kind of black and white hizkuntza you use in a film modu like bat this. da The zuretzako, second eta question ze is, filmetatik cinema ateratzen duzu historically inspirazioa is very txuri beltzean promotion towards filmatzeko. relegating them to Bigarrenik, like a secondary place in relation to image. But in your films, zinemaren you have taught your audiences that munduan words also have askotan cinematic dimension, musika building irudiaren narratives menpe based on egon speech. da. But what's the Baina, challenge of creating narratives zein based da on verbs, erronka, based on nouns, based on conversation? How much freedom do you give to improvisation on a set? Ia, And how ze much do you askatasun rewrite maila the ematen lines diozu how I should? improvisaziori platoan. Eta zenbat berri idazten duzu gidoia filmaketan zehar. I happen to like films from old days, so many of films. Bai, niri film zaharrak gustatzen zaizkit. Eta gogoko ditudan asko, txuri beltzean filmatu izan dira. Horregatik behar bada aukeratu dut nik ere txuri beltzeko formatu hori. Third film, so I was kind of being careful because Txuri beltzakoa erabiltzen hasi nintzenean, tentu handiz jokatzen nuen. artsy film that I didn't like. So Ze arte moduko formako filmak zirela pentsatzezaken jendeak, eta enuen hori nahi. Baina nik uste dute film honetan oso ondo sartzen zela formatu hori zuri beltzekoa. Gainera, bueno, neguan filmatu zen eta behar bada horregatik ere erabili nuen txuri beltzekoa, baina enago ziur, ez, hori image is important. Image is also important. hori horrela den edo ez. Words can Irudiak garrantzitsuak dira, hitzek baino gehiago transmititzen dute, espresatzen dute, horregatik beti da garrantzitsu. Beti saiatzen naiz une jakin bat harrapatzen, horri heltzen non irudiek asko transmituko duten. Nola nahi ere, hitzak ere, elkarrizketak ere, dialogoak oso garrantzitsuak dira. Ze asko adierazi dezakete, kondentsatu egin dezakete denbora jakin batean, denbora tarte batean, eta horrelako erritmo bat sor dezakete. Arinagoa izan daiteke, umoretsua izan daiteke, divertigarria, beraz, dialogo horrek, elkarrizketa horrek asko adieraz dezake. Progresio moduko bat ere egon daiteke hor. Eta, bueno, elkarrizketak idaztea divertigarria da, entretenigarria da. Ezin naiz asko sakonago jardun, eta ez duzten nire lana denik ez da ere, hainbeste aztertzea, hainbeste neko sakontasunez. Hola, esta es una pregunta para el director. Zuzendariari galdetu nahi nioke honako hau. Filmak eta liburuak, ez? Ikusten dituzunak eta irakusten dituzunak, ez? Naiz eta filmetan ez egon, baina prestaketarako erabiltzen dituzunak. Ze liburu dituzu gustuko, ze autore eta bar? Ze zinegile dituzu gogokoen? many Asko eta asko. Liburu asko eta asko ditut gustuko. Pare bat aipatuko ditut, 10 bat edo izaten ditut, zabalik aldi berean, mai gainean. Bai, liburu piloa, pare bat orrialde irakurriko ditut gaur, goizean, gero behar bada, beste batera joko dut arratsaldean, bueno, horrela ibiltzen naiz, beraz 10-20 liburu izango ditut, beti zabalik, begi aurrean. Bai, entretenigarria da, estimulatu egiten zaitu eta erlaxatzen laguntzen dizu baita ere, eta askotan hori guztia aldatzen dut, liburu horiek guztiak aldatzen ditut, eta gero beste pila bat ekartzen dute aurrean edukitzeko. Hori da liburuekin daukadan harremana. Nahi duzu baten bat aipatzea, autororen bat aipatzea? Asko baitaude.
middle of my 20s, I began reading. 20 urte nituela, If that expression is right. orduan hasi nintzen serio irakurtzen. Hemingway, Sartre, Camus, autore famatu horiek guztiak irakurri nitu, Nietzsche, Dostoyevsky. I scanned through all these people and then some of them stuck with me. Esan bezala irakurtzen hasi nintzen eta horietako batzuk nirekin geratu ziren. Horietako asko hain zuzen ere denborari buruzko liburuak gustatzen zaizkit, baina beste era batzuetakoak ere bai. Oso anitza da nire irakurketa. Zuzendariari galdetu nahi nioke, badago une bat non pertsoniak esaten du jangoikoa ikusi dute eta orduan geroztik ez daukat beldurrik, hori ere autografikoa da eta beste esaldi bat ere bai. Hain gustura nago bakarrik, naiz eta beti jendea daukan inguruan. I think I will just answer to your question. About first question, I will just say. Bai, lehenengo galderari dagokionez. People should be religious. Nik uste dut jendeak erlijioa behar lukela, erlijiosoa izan beharko lukela, behar dugu erlijio bat. Ez behar bada ezarritako erlijio bat, horrelako ezerrez, baina beste zerbait behar dugu. Hori da, esan nahi dudana. Ez soilik bakarrik geratzea, aurrera jarraitzeko beste zerbait behar dugu, bizitzeko beste zerbait behar dugu, eta zentzu horretan diot erlijiosoak izan beharko genukela. Absolutua den zerbait, ze hori gabe oso zaila da aurrera egitea. Meditatu dezakezu, 10 urte eman ditzakezu meditaziora, baina zure egoa berbera izango da, zure egoak berbera izaten jarraituko du, eta horregatik gehiago behar duzu, zergatik esaten ez dakit. Horixe da, adierazi nahi nuena, bigarren galdera. Bakarrik egotearena naiz eta jende asko eduki inguruan. Hori nire izaeraren parte da. Denbora dexente behar dut egunaren buruan bakarrik egoteko. Bai, hori oso beharrezkoa dela iruditzen zait. Azken galderaren bat, eta bestela, bai, barkatu, ez zaitut ikusi. Kaixo. Badago Europar filmik inspiratuko zaituena? Ez dakit, belgiarrak edo eskandinaviakoak, bai, berriz esango dizut. Badago galderarik, badago filmik Europakorik, Portugalgoak, Belgikakoak edo eskandinaviakoak inspiratuko zaituztenak? Nouvelle Vagueko filmak, 25-27 urte nituenean. Komatxo artean garrantzitsu jotzen diran film hoiek, ez? 30-40 film. Irudikapen moduko bat ziren, ez da? Zinemaren bilakaera edo garapenaren berri ematen dutena. Baina azken batean, hemen garrantzitsua dena da, ederrak izatea. Berdintzaio, ze baliabide, zer egiteko modu. Azkenean, emaitzak dotorea izan behar du, ederra izan behar du. Eta hori da ikusi nahi dudan gauza bakarra. Europako zinemagile edo zuzendari asko oso gustuko ditut. Sí, una última. Venga. Azken galdera bat? La última ya. Bai, bota. Nos tenemos que ir. Bai, aldein beharra daukagu eta. Sorry, again. Barkatu berriz I ere. think everybody got surprised in the way you Uste produce dut films. harritu egin garela nola ekoizten dituzun zuke
filmak badaukazu beste filmik prest daukazuna, jakin nahi nuke nola finantzatzen dituzun, ze nolako lan egiten duzu ekoizpenaren aldetik, film horietako bakoitzaren inguruan, zu zeu zara ekoizlea, ekoiztetxe bat daukazu, nola funtzionatzen du? Bai, ni naiz ekoizlea, nik neronen enpresa daukat, saiatu naiz, sistema alik eta gehien, edo simpleen egiten, edo gehien minimizatzen, dio berak. Production manager and Kimini da nire ekoizlea, person and myself. eta beste pertsona bat ere ekoizleanetan aritzen da, baita ni neroni ere. One person. So 4 or sometimes 3. Batzuetan, laugarren bat ere behar izaten dugu, edo ekoiztetxe batek egin dezake, beste lanen bat, zereginen bat eduki dezake, beraz, lauzpa bost besterik ez, oso gutxi ordaintzen diet aktore handi hauei, 6 times emakume aktore handi hauei, for the film. And I don't use any 6-7 bider filmatzen dut film hori lortzeko, existing things. So eta kokapen naturalak, lokalizazio naturalak erabiltzen ditut, esan nahi dut kostua oso baxua dela, eta horrela bai jarraitu dezaketeko izten. Sigamos viendo sus películas. Bueno, Solo ba, nos queda guk zure agradecer filmak ikusten Campo jarraitu Mira, nahi dugu, mila agradecer que esker hayas venido a San Sebastián. denoi, Mucha suerte con la película. eta sorte handia izan dezazuela film honekin.